Bueno, engontan, haidie ensaioak egiten hemen, ikusiko du pixken nola joan gaur, hemen ba, ensaioek eta hola. Ikuste deu, hemen. ¿Qué pasa contigo? ¿Qué pasa contigo? ¿Qué pasa contigo, chaval? Hau da, tipika estampa, Tipika estampa. Sartu platoa eta lehen gogozi ikustea. Txurru, bai. Nos llama el jefe, venga, tú, pabila. Txurru hor, bere zelofana ipintzen. Mugitu gabe aizeak ere ez zaitzan eraitsi babes bi